Irisbonek produktu berri bat kaleratu du merkatura, hiru deiturakoa. Hiru da hirugarren evoluzioa gure begiekin kontrolatzeko sisteman, eta abantailerik nagusiena batez ere da edozein sistema operatiboekin konektatu daitekela. Eta hori da lehenengo aldiz egin dela munduan. Irisbonen departamentu tekniko bat oso potentia daukagu, bizio artifizialean, inteligentzia artifizialean oinarrituta. Produktu honen hiruren sortzeko, garatzeko, behar genuen departamentu bat o jendea oso oinarrituta luminikan, optikan, eta baita ere elektronikan, ez? Teknikerrekin ikusi dugu partner aproposa gauza guzti horiek aurrera joteko, eta gure ekiporekin bat egin dute azkenean produktu oso ona atatzeko marketora. Irisbonen badaukagu jende oso aurreratua, teknologia oso aurreratuetan, baino erronka berri honetako behar genuen aplikazio espezifikoak eta ezagutza espezifikoak luminikan eta optikan. Teknikerren ikusi dugu lagun aproposa gauza horiek aurrera joteko, gainea teknologiko zentro batekin ematen digu posibilitatea gure ezagutza eta gure posibilitateak anitzeko eta azken finean gauzak erronka gehiago lortzeko batea.